etorri Batura Yoga online estudiora. Gaurko saioan, balio, edo balore garrantzitsu batekin bat itxeko gonbidapena luzatu gura dotzuet. Eta sanskritoz esaten dut asko gustatzen esatelako da karuna. Izango zala, euskeraz errukitasuna, edo konpasioa, konpasionen itzulpena. Irakurri ingotzuet, ezer azteko, balixo, zer izango zan edo zela ulertzen dauen jogak, zer dan karuna. Bihotzetik modu kontziente baten bizitzeko, jogak proposatzen digun balio garrantzitsu bat da. Askotan, konpasioa, errukitasuna edo karuna, penarekin nahazten dugu. Eta ez da, bestiengatik, edo guregatik, izalike, pena edo errukia sentitzea. Konpasioa edo errukitasuna ereitea, gure edo besteen sufrimendua ulertzetik jaiotzen den sentimendu sakon eta aktibo bat da. Ez da sentimendu pasibo bat. Zaintza, akonpainamentua eta errespetua sustatzen dituen barne indar bat da. Karuna, edo konpasioa praktikatzea gure norberaren egonkortasuna galdu gabe bestea sentitzeko baimena ematea da. Gu galdu gabe, edo norbera galdu gabe eta norbera zentruan mantenduta bestearentzat babesleku bat izatea. Askotan da bebai transmititzea besteari ikusten diogula, edo sentitzen dugula eta hor gauzela, modu baten bestian sufrimendu hori sostengatzen edo dugula. Eta uste dut garrantzitsua dela esatea bebai, ikendula hori bebai, beti bez gogoratuz ez garela inorren salbatzailea, eta bestian pena edo erruki edo sufrimendu hori sentiteagatik edo ez gauzela bestia baino gora, azkenean, maila berdinean gauzen, pertsona dia eta bada sufrimentu hori edo ikusi, sentiu eta sostengatzeko edo sostengatzetik datorren sentimendu aktibo hori. Orduan, uste dut gaur egun bizigaren mundu zoro honetan, oso garrantzitsua dan balio bat dala, konpasioa. Sufrimenduz jositako pertsona eta izakin bizidun pila bat dauzelako. Eta, bebai askotan, danok daku sensazioa, sufrimendu hori edo, danok sufritzen dula, baina, bebai batzutan eskala desberdina dauz. Eta, bebai garrantzitsua da, bebai ikustea nun gauzen eta, zela lagundu geken edo hori apurtxo bat, orekatzen edo gutxitzen. Orduan, apurtxo bat karuna, konpasioari lekua egiteko bihotza zabaltzeko praktika bat ingu. Orduan, material barik, printzipioz, ez daku ezen biharrik, jasarri zure esterilan, altura baten gura bozu, nik bloke baten gainean hau. Ipurtezurrak izango dia gure oinarrixa, beti aldugu iztarran barrukalde hori, barrurutz eta atzerutz eruan, ipur masaiak, apurtxo bat separau eta ipurtezurrak ondo errotu. Hortik bizkarrezurra luzatu,
Purtxo bat, sorbalda horrek, leundu, atzera eta bera, eskuak deskantza, uiztar edo belaunetan, lepo hori bez, purtxo bat, leundu, mandiulia, akua, aurpegiko fakzio horreik bez, purtxo bat, suabetu eta begisak itxi. Hartu pare bat arnasketa. Eta beste eserrekin hasi baino lehen, zure buruari galdetu zekez. Zer lasino dakotzun zuk, sufrimendua, mina, edo ez, errukian, aurrian. Igez iten duzu, aldendu iten zara, juizio bat dau, edo uste duzu, sostengatzeko gaitasuna dakotzula, guztiz galdu barik. Zurekiko edo bestiekiko sufrimenduan aurrian berdin edo desberdin jokatzen duzu. Igual ez dago erantzunik, baina badakigu beti kaldera bat iteak, ate desberdinak zabaltzen dagoela gure barruan. Kokatu ezkerreko eskua zure bihotzian. Eta eskumia ezkerran gainean. Eta hor, modu baten zure bihotzakin, ingozu topo. Zure bihotza sentiteko gaitasun gehiago edukiko zu, bihotzera gerturatuko zara. Eta hemen, eskatuko zut hartzeko 3 arnasketa poliki, lasai. Inhalazio bakoitzian, sentitzen zera zure bihotza. Beteten dan edo iresauen lekua karuna, konpasio horreri. Sudurretik bota lasai. Berriz poliki, sudurretik hartu, progresibo. Sentitzen, zela dagoen espansio hori zure bihotzian, zure barruan. Eta sudurretik bota lasai, bai apurtxo bat desegiten, konpasio horretara gerturatu aldotzun, edo gerturatzera oztopatzen dotzuen, beste, jarrera, edo ezaugarri batzuko. Azkenengo arnazia. Eta hemendik hasiko gara, eskuak mobilen, bihotzan, bihotza bai, arnazia hartzen eskuak zabaldu, saietza gora, bihotza zabaldu, okotza zerura, apurtxo bat zure bizkarrezur hori bez, arkea aurria zabaldu, eta botaten borobilu ingo zara, besuak aurrera, eta besarkatu ingo zara. Okotza bularrera ekartzen. Berriz inhalazioan, tente, aurria zabaldu, bihotza zabaldu, okotza zabaldu, konpasiora zabaldu,
Exhalazioan gurutzatu besuak desberdin, borobilu, bezarkatu, eta momentutxo bat hor gelditu. Beste bi. Batez be, sentiuko zu bizkarrez urrangoiko parte, hortan dakotzula mobileko gaitasun gehiago, azpixan baino, bihotzian, baina, azpixa borobiluko da, zure pelbisaren baskulazio bat ingo da, exhalazio horretan. Eta azkena, hartu hor zabaldu, bihotz hori gorutz zerurutz begira botaten, gogoratu zure kruzia besuan aldatzia eta borobil hor. Inhalazioan ekarreko zu bi eskua gora. Eta exhalazioan bajauko zure sorbaldan alturara. Bai, zure eskua gora begira, atzamar puntadanak elkartu eta ekarri sorbaldetara. Zure uko ondotatik zirkuluak ingozu. Eta uko ondoan zirkulo horretatik, sentiuko zu bebaizela, zure bihotz, tronko eta danian dauen eragin bat. Zela zabaltzen doian dana, poliki-poliki, aldatu norantza, sudurretik arnazia hartzen, arnazketa bat izalik zirkulo bat gutxi gora bera. Oso ondo. Eta bukaketan dozunean hor berriz eskuak luzatu, eta eskuturrari zirkulutxo batzuk emun. Sudurretik arnazten jarraitu, zure artikulazio mugimendu horretan aldatu norantzia. Oso ondo. Eta lau hanketara fango gara, bale? Limadakotzu altura hori kendu. Sentillo mozu igual momentu baten hankak edo luzatzea, gurezula hor, horkatil, edo belaunantzat apurtxo bat luzatu, apurtxo bat hor, mobiu, askatu, eta presa usenien lau hanketan jarriko gara. Bale, eskuak ondo zabalik, eskuturrak esterien aurreko parteari paralelo, pixua ondo banatuta, eskutan sorbaldak eskuturan gainean, belaunak aldaka azpixan, hasiko gara pelbisa mobiten. Hemen ikusikuna izango da, posizio honetan askoz mugimendu, geixo dakula, balen, ipurtezurrak apoiauta eusenian baino. Begixak izten bozu eta apurtxo bat arretia, zurean ekarten bozu, ikusiko zube pelbisan mugimendu horretan, zure bizkarrangoiko partian bez, sensazioetan eta baita mugimenduan bez, aldaketan doiala edo eragin badauela, aldatu zirkuluan norantzia. Oso ondo. Eta mugimendua geldituku, banan fango gara hartuko arnazia hemen eta exhalazioan eskumako eskua aurrera ekarri, eta zure bihotza lurrerutz gerturatu. Arnazia hartzen lau hanketara buelta, eskua sorbalda aspira, aldatu, eskerra aurrera bota, bihotza lurrerutzez gerturatu. Burua bizkarrezurrekin batera doia, hartu lau hanka, bota eskuma aurrera, eta tronko hori lurrerutz gertu, hartu lau hanka, sentiuku axila bular hori dana, zabaltzen bota, jau. Hartu buelta hau, lau hanketara eta fango zara oin eskumako eskuaz, pasito bat aurrera, eskerraz beste bat, esku danak apoiauta edo atzamar puntak bez, izaleizke, ipurtezurrak mantendu, hor zure belaunan gainean, arkeauzek hor apurtxo bat, zure lumbarra eta fango gara hor aurreratu eta bihotza lurrerutz gerturatzen. Beko kisa apoiauku. Kontu sorbaldak existen oso goixan, horregatik hor atzamar puntak edo igual eskuak apoiauta, ukonduak lurretik lurrean pegau barik, ingune izango da exhalazioan apurtxo bat hor, ingo geben moan gure bihotza lehundu, Hemen beko kisa edo baten bat igual, okotza
apoietera falike, baina forza barik lepua. Bai, printzipioz gure aukeria bekokixe izango da. Arnasi hartzen, zure tronkua zela, puzten da sentiuta exhalazioan batez be, lehundu zure bihotzan zonalde hori, ingo zeben moan hor, zure bihotza lurrerutz gerturatzen, itxi edo soldau. Azkenengo arnasia, najatazena. Hor gure bihotza goxo-goxo zabaltzen. Eta gero hemendik poliki-poliki bekoki hori lurretik separau. Eskuak apurtxo bat gerturatu, hanketako bihatzetan gauz, pelbisa atzeru-zeruan, bai, hortik eskuak ondo, errotu lurrian, bultzatu, belauna jaso, burua soltau. Eta hankak luzatu aurretik, gure aldakakin oinez, axilatetik urrin. Ipurtezurrak zerurutz, baina modu baten bebai guruzu apurtxo bat taloiakin konektau. Hankak edo banan luzatu. Burua behor soltau, mandibulia soltau, saiatu zure sorbaldak belarriatik urruntzen, zure homoplatua berutz bat jauzeke, baina apurtxo bat eskapulak zabaltzen. Alderantzizko ubian arnasketatxo bat hartuko zu. Eta poliki-poliki, hankak inoinez fango gara eskutara. Hankak zure aldakan zabaleran. Belaunak apurtxo bat doblau, eskuak aiekin xatzun lekuan. Arnasi hartzen, bizkarrezurra luzatu, tronkoa separau zure iztarretatik. Koronila hori bizkarrezurran, jarraipen moan, botaten, tolestu. Berriz ingozu, arnasi hartzen, bizkarrezurra luzatu. Botaten tolestu, eta ekarri tronko eskerreko hankarutz. Inhalazioan eskerrerutz luzatu bizkarrezurra. Botaten eskerreko hankara eta erdira. Etorri eskumara, hartu eskumarutz luzatu. Botaten eskumako hankara eta erdira. Belauna doblau, eskuakin zirkuloa handi bat arnasi hartzen eskuak zerura. Elkartu. Eta botaten eskuak zure bihotzera. Eta gorputzan ondora. Arnasi hartzen eskuak zerura, saietzak luzatu, silborra apurtxo bat saietetarutz, bihotza zerurutz, doblau belauna, besuak zabaldu, tronko aldosun luzien, hasi tolesten aldakatik aurrera, tronko hanketarutz gerturatu, eskuakin lagundu zeke hanka atzian, arnasi hartzen erdisa gora. Bizkarrezurra luzatu, bihotza zabaldu, sorbaldan pixua jaso, botaten tolestu, atzamar punta lurrian eskumako hankia hartu. Atzera, pelbisa bajau, bihotza zabaldu, hartu hemen. Eta botaten eskuak lurrera aurreko hankia atzera plantxan. Hartu arnazia plantxan, belauna lurrera, ipurtezurra gora ukonduak barrura, bihotza zabalik bota, bihotza eskuan artera okotza, enpeiniak apoiau, pelbisa berutz, zorbaldak atzerutzu, kondua pegau saietzari eta arnasi hartzen bihotza lurretik separau, zure pelbisetik bota hanketako bihatzak aktibau, eskuak ondo zabalik bultzatu lurra eta botaten alderantzizko ubera. Eskumako hankiaz paso handi bat aurrera hartu, bajau pelbisa, zabaldu bihotza, bota ekarri eskumako hankia tolestu, doblauzeke hor belaunak, errotu ondo oinak, hankak fuerte zirkulo handi bat eskuakina hartu goraino. Juntau eskuak, botaten eskuak bihotzera, gorputzan ondora, eta guazen beste aldera, hartu oinak ondo lurreratuta, saietzak gorutz bihotza, zabaldu besua, doblau belaunak, bota tolestu tronko hori, hanketarutz. Hartu eta tronko hori separau iztarretatik bizkarrezurra luzatzen, sorbaldan pixua jaso, bihotza zabaldu, botaten berriz tolestu, atzamar puntak lurrera eta eskerreko hankia atzera hartu.
Baja hor pelbisa aurreko belauna orkatian, gainean bota lasai. Eta inhala zinua zure bihotza zabaltzea gurako zeben moan. Bota aten eskuak lurrera aurreko hankia atzera plantxa. Hartu plantxan, ukondua barrura, belauna lurrera, ipurte zurra gora, bota bihotzokotz bera. Peineak apoia hau, pelbisa baja, ausor baldak atzera, saietzak urrin jugarritik. Arnasi hartzen bihotza gora, sor baldak atzera eta bera, eta botaten zure pelbisetik, hanketako bihatzak aktibau, bultzatu lurrezkoaz, belauna jasoa, lerantzisko ube. Ezkerreko hankia aurrera hartu. Bajau pelbisa, zabaldu bihotza, bota ekarri atzeko hanka hori, aldakan zabaleran, tronko hori tolestu, doblau belauna, zirkulo handi bat eskuakin hartu goraino. Elka hartu eskuak eta bota eskuak bihotzera itxi begixak momentutxo bat. Kokatu ezkerreko eskua bihotzian, eskumia gainean, berriz bat zure bihotzakin, eta gogoratu gaurko saioan gonbidapena, karuna, konpasioa. Sentitzen edo konsideratzen sentimentu aktibo baten moan, barne inar baten moan. Eta hemendi bajauko eskuak, zabalduko begisa, jarriko bi eskuak sakruan, aldetan. Hemen eskuan bazia gutxi gora bera, gainean atzamarrak bera, sorbaldak ekarriko atzera, bai, zure saietzak gora, bai, lehenengo luzatuko ondo laterala, silborra bebai, eta hemendik fango gara hanka horreik fuerte, pelbisa apurtxo bat aurre erutzek arten, aurre dana zabalduko, sorbaldak orratzian, starxa eta botaten, etorreko gara berriz dira. Mantenduko zu eskerreko eskua adibidez zentrauta, eta arnasi hartzen ekarriko zu eskumako eskua gora. Buruan atzian, lepuan atzian kokatuko zu ukondo hori gora. Orduan, zure bizkarrezurra ezkerreko eskuak beruz luzatukoen moan eskumia gorutz. Eta berriz fango gara estensio horretan, bihotza zabaltzen. Arnasi hartzen, saietza gora, silborra gora, hanka fuerte, pelbisa aurrera, estarri hori zabalik, kokotza gora. Beste arnasketa bat hemen. Inhala zinuen erdira aldatu ingu, eskumako eskua behian, eta gero arnasi hartzen ezkerra gora, lepuan atzera, bai, horrok zipitala apoioko zu, eskuakin buruari babes bat itxatzu, okotza doia gora, lehenengo saietzetatik pentsa buruzula bizkarrezurra ondo luzatu, beko parte hori, bihotz hori zabaltzeko, hartu azkena, eta exhalazioan erdira. Eskua gorputzan bi aldetan, esteri aurrian gau, hankak paralelo, mokorran zabaleran, hartu bi eskuak erurutz. Belaunak apurtxo bat doblau, besuak zabaldu, botatu, lestu beraino. Erdisa gora hartu. Eta botaten doblau belaunak eskumako hankia atzera hartu hor. Apoia atzeko belauna. Hanka bat bestiana ekarri. Eskuak iztarrera. Eta jaikiko gara imaginau atzia guruzula borobildu. Bai? Orduan, arnasi hartzen atzia ondo bete airez. Eta ekarri zure tronkoa vertikalera. Ezkerreko eskua sakruan. Ointxe zutik inozun moan, arnasi hartzen eskumako besua gora. Ekarri eskua buruan atzera. Bai? Eta inguna izango da ukondua gora. Arnasi hartzen saietza gora, bihotza zabaldu, okotza zerura, pelbisa apurtxo bat aurreko taloirutz. Ez galdu bi belaunan arteko konexioa. Hartu hor aurria bihotza zabaldu. Eta exhalazioan etorri vertikalera. Kokatu eskumako eskua sorbalda azpixan. Jaso atzeko belauna.
eta arnazia hartzen tronkua jirau eskerrera, eskerreko beskua sorbaldian gainera. Bai, hemen kontuz aldakak ez diela jausten, iztarran barrukaldiak bata bestian etorreko zian moan, saiatu zure bi gerrialdiak nivel berdinean mantentzen, eta arnazia hartu hemen, eskerreko eskori goxan. Bota aten bajau, alderantzizko ubera guazen, aurreko hankia atzera, alderantzizko ubera etorri. Arnazketa bat hartu hemen, eta gure transizio hori ingu hartu plantxan. Belaunak ingo jaz, ukondua barrura, ipurte zurragora, bota bihotza eskuan artera, okotza apoiau enpeiniak, pelbisa sorbaldak atzera, bihotza zabaldu hartu. Botaten zure pelbisetik, hanketako bihotzak aktibau, alderantzizko gelditu arnazketa bat. Gura bozu eskerreko oina apurtxo batez, gerturatu eskumakora, eta arnazia hartzen ekarri eskumako hanka hori gora eta atzera. Doblau eskumako belauna, taloia ipurdirutz gerturatu, eta jirau zure eskumako belauna tetxorutz. Zure eskerreko taloia lurrerutz proiektaita gurosun modu berdinean. Hartu hemen arnazketa bat, sentiu eskumako aldaka hori zabaltzen. Gero elkartu edo gerturatu eskumako belauna eskerran ondora, eta luzatu hanka hori, hartu arnazia bi eskuan arterutz begiratu, botaten ekarri hanka hori bi eskuan artera. Aurreko belauna horkatian gainean, begiratu aurrerutz, hartu hemen, eta izala zinuan atzeko hanka hori aurrerutz ekarri eta tolestu. Doblau belaunak errotu ondo oinak, hanka fuerte, zirkulo handi bat, hartu oraino. Juntau eskuak, bota eskuak bihotzerutz. Itxi begisak, arnazketa bat. Ekarri eskua gorputzan ondora, guazen bestaldera. Hartu eskuak zerurutz. Botaten belauna doblau, zabaldu besuak, bihotza, tolestu beraino. Eta benga, tronko hori luzatzen, bizkartzura luzatzen, hartu arnazia. Botaten berriz tolestu, doblau belaunak atzamar punta lurrien eskerreko hankia atzera hartu. Botaten bajau, hanka bat bestiana. Igo ingo gara, baina kontuz atzeko parte hori moztu barik. Duen arnazia hartuko tor, atzia beteten eta banator. Eskumako eskua sakruan, arnazia hartzen eskerra gora, buruan atzera, Orduan gogoratu eskumako eskuaz, ingo zen moan bizkarrezurra beruz luzatu, eskerreko eskuaz goruz eta bagoiaz, Inala zinuan zaietza gora, bihotza zabalik, burua babestuta, pelbisa apurtxo bat, taloirutz, baina hor, gure zentro hori galdu barik, Gogoratu, belan bat bestiekin batiten, aurreko dana zabaltzen, hartu, gogoratu karuna, eta poliki-poliki etorri erdira, eskerreko eskua sorbalda azpira. Bai, hemendik atzeko belauna jaso, eta pentsa guruzula, apur bat, iztarran barrukaldiaz, besarkatu zure pelbisa. Tronko eskumarutz jirau, kontuz dana jirau barik, Mantendu zure aldakak, altura berdinean, eta eskumako besua vertikalera, bi, sorbaldak urruntzen belarretatik, torzino esua betxo bat hemen, pare bat arnazketa gelditu. Zure zentrua saiatu mantentzen, Hanketan, aldaketan, hartu azkena, eta botaten eskuak lurrera, aurreko hankia atzera, alderantzizko arnazketa bat gelditu. Eta guazen gure transiziora, hartu plantxa, belaunakin edo barik bajausek, baina beraino. Ukondua barrura, eta botaten lehenengo bihotza, gero pelbisa, enpeiniak, hartu kobra, eta botaten zure pelbisetik atzerutz, alderantzizko.
Ezkerreko hankia godoia gora, ordan gura bozu zentrau apurrat eskumia, hartu ezkerra gora eta atzera. Tengo zu belauna doblau, eta loia ipurdirutze ez, proiektau, eskumako eta loia lurrerutz, eta hemen kontuz ez tozula eruaten pixu gehiago eskumako sorbaldara, ez? Saiatu bi sorbaldak mantentzen nivel berdina. Hartu hemen azkena, ekarri ezkerreko belauna eskumian ondora, hurrengo inhalazioan luzatu hankia begiratu horrez, eskuan artera, bota eten ezkerreko hankia bi eskuan artera, belauna horkatian gainean, ez? Hartu hemen arnazia bihotza zabaltzen, eta ekarri atzeko hankia exhalazioan, tronkuan getarutz gerturatzen. Errotu ondo oinak, eskuakin zirkula handi bat hartu oraino. Elkartu eskuak, botaten eskuak, bihotzera, itxi begixak. Ezkerreko eskua bihotzean, eskumia gainean. Eta berriz bat zure bihotzakin, karuna, konpasinua, errukitasuna. Eta zuk berakin dakotzun erlazioa. Oso ondo. Eskua gorputzan ondora, zabaldu begixak, jarraitu ingu, hartu arnazia eskuak zerura. Botaten tolestu ez, beti doblauzeke belaunak. Erdixa gora hartu. Botaten tolestu, eskumako hankia atzera. Hartu bihotza zabaldu, atzeko belauna doblau, inkorpora hau, eskubixak sakruan, arnazia hartzen berriz eskumako eskua gora. Eta exhalazioan jirauko zara eskerrerutz. Bai, bezarkatu ondo zure pelbisa, iztarran barrukaldeaz eskumako ukondua eskerreko belaunan kanpotik. Hemen kontuz ez, bihotza estoiala iztarrera, separau iztarretik eta jirau atzerutz. Atzeko eskua ekarrizeke, presionau esku bat bestiari, geldituzeke hemen, edo probauzeke gura bozu, atzeko belauna jasotea, bai, lehengo moan, iztarran barrukaldiak bezarkatu, zure zentrua topaiteko pelbizian, eta jira hau eskerrerutz. Beste arnazketa bageixau. Eta poliki-poliki, eskuak lurrera, aurreko hankia atzera, alderantzizko ubera. Arnazia hartzen plantxara, eta oinengo zune izango da pelbisa apur batez, eskutarutz eruan, ukonduak atzerutz, aktibo silborra, saietza, zabaldu hemen bihotza hartu, eta botaten pelbisetik atzera alderantzizko ubera, eskumako hankia hartu gora eta atzera. Botaten hankia bi eskuan artera. Belauna horkatien gainean atzeko hanka hori firme, iztarran barrukaldiak ez, bata bestiena etorrileke, poliki-poliki inkorporaiten goiaz, arnazi hartzen bi eskua gora, eta bi eskuak buruan atzera. Luzatu ondo lepua, ukonduak itxi, eta imaginau ez, gurosula berriz saietzetatik, silborretik fan, begixak eukiko zeben moan zure bihotzian, fan zerua begiraketara, zabaldu bihotza hartu arnazia. Eta exhalazioan ez, goazen aurrerutz, eskua burutik separau, gorputzan ondora ekarri, eta oreka apurtxo bat eskumako hankan, bihotza mantendu zabalik, epa, hartu hemen arnazia, atzeko hankia ez, gora gerrera iru. Mantendu azkenengo arnazketa bat, eta poliki-poliki ekarri eskerreko belauna bularrerutz eskua gora, hartu, eta botaten bajau eskuak eta hankia lurrera. Oso ondo, beste aldia, hartu eskua gora. Bota tolestu beraino, hartu erdixa gora. Botaten doblau belaunak, atzamar punta lurrera, eskerreko hankia atzera hartu, pelbisa bajau, bihotza zabaldu, atzeko belauna apoiau, bota hor lasai, hanka bat bestiana, inkorporau.
eskumako eskua sakrora, arnasi hartzen eskerra gora, eta botaten jirau tronkua, eskerreko ukondua eskumako hankian kanpotik. Bai, orduan hemen, pelbisa hori, ondo zentrauta, bai, zure iztar bat bestiana ekarria, tronkua jirau eskumarutz, bularra separa, atzeko eskua ekarri, eta edo hemen gelditu zeke lehengo mogan, edo atzeko belauna jaso zeke lehengo mogan. Oso ondo, azkenengo arnasketa bat. Eta poliki hurrengoin alazioan, eskuak lurrera, aurreko hankia atzera, bota alderantzizko ube. Eta lehen inun moan, arnasi hartzen plantxara, ekarri pelbisa, hanketako bihatzetan gelituzeke edo enpeinetara pasau, zor baldak atzera, silborra saietzak gora, bularra zabaldu hartu. Eta hanketako bihatzetara pasauta pelbisa atzera alderantzizko ubera. Ezkerreko hankia hartuko eta atzera. Botaten hankia bi eskuan artera, belauna orkatien gainean, atzeko hankia luze, iztarran barrukaldia barrurutz, gorutz, atzerutz, eta inkorporau tronkua, zentrua galdu barik. Bai, tronkua pelbisan gainera, hartu bi eskua gora. Eskuak buruan atzera, bai, lepua luzatu, ukonduak itxi, eta guazen ez, aurrekalde hori zabaltzen, silborra, saietza, begisak ukiko zen moan bihotzian, okotza gora, hartu hor. Eta exhalazioan, guazen ez, aurrerutz, zure tronkua diagonalian jarria, eskua gorputzan ondora, bale, exhalazioa erabilikeke orekan fateko aurreko hankara. Bai, atzeko hanka hori luze, zufango zinen moan ez, horizontalki, bihotza eta pelbisa altura berdinean, eskuak ez, hor gerrirutz, hor baldak atzian mantentzen, bihotza zabalik, azkenengo arnazia, eta doblau eskerreko belauna, ekarri eskumia bularrerutz arnazia hartzen eskua ora, eta botaten hankia lurrera, eskuak lurrera, oso ondo, eta jasarringo gara. Jasarriko gara, ez? Gure ipurte zurretan, gure hankak juntito. Bai, hartuko eskumako eskuaz gure bi hankak. Bai, mantenduko gure belaunak zentruan, eta arnasi hartzen eskerreko eskua gora, jira bingo naiz, ez? Eskerrerutz. Eta sartuko naiz hemen bator sinotxo baten. Begisak itxi. Sentiu zure ipurte zurran kontaktua lurrian. Hanka plantana. Eta ingozune izango da tronkua luzatu. Eta exhalazioan ez, eskerrerutz jirau. Poliki, etorri erdira. Aldatu, eskerreko eskua zeldu. Arnasi hartzen, eskumako eskua gora. Eta gero jirau eskumarutz. Atzamar punta lurrian pisua bertara ez, asko traslado barik. Begisak itxi eta gelditu 2 edo 3 arnasketa. Inhalazioan etorri erdira. Oso ondo etzingo gara gora begira. Bai, belaunak doblauta, bizkarrezurran ez, kurbatura naturalak lurrian, sorbaldak atzera, eskuak bajau, bai, zure taloiak apurtxo bat ipurdirutz gerturatu. Oinak eta belaunak aldakan zabaleran, hanka planta dana lurrian apoiauta, bai. Orduan arnazia hartzen duzunean, fango zara zure pelbisa, ez, zerurutz igote.
Separauko zu bizkarrezurran, ez? Vertebra bebai lurretik, geldituko zara goiko partia, sartu zeke, sorbalda barrurutz, bestia eskuak elkartu uran artean, eta fango zara, ez? Pelbisa igoten, sentitzen zela zabaltzen den bihotza, buruaz presionau lurrerutz, okotza tetxorutz, belaunak zabaldu barik. Hartu hor arnazia aurrekalde dana zabaltzen, bihotza zabaltzen. Karunari, ez, konpasioari lekua egiten. Azkenengo arnazketa bat. Eta poliki-poliki eskuak soltau, sorbaldak atara, eta bajau zure sakrori lurrera, deskantzo txiki batin, jarrizeke esku bat tripan bestia bihotzia. Zure arnazia sentiu. Momentu baten belaunak zabaldu eta zure ez, hankaplantak euran artean elkartu. Eta zure eskuak dausen lekuan mantendu zeke, edo, gura bozu ez, purtxo bat, geixau zabaltzia ez, eruan zeke bi besuak atzerutz, doblau zure ez, ukonduak eta eskuak, kontrako aldeko ukondora eruan, eta saiatu zure ez, ukondo horrek lurrera gerturatzen. Orduan hemen, arnazia botaten duzunean, bebai saiatu zure saietzak izten, eta purtxo bat bez, lurrerutza eruaten, ez? Hartu hiru arnazketa. Eta hemendik ingozu konduak lurretik separau. Ez, desegin. Besuak gorputzan, ez? Aldetara eruan, gura bozu belaunari edo iztarrari lagundu, ez? Hor, elkartzen. Deskantzau, ez? Apurtxo baten zure aldakak. Eta zabaldu oinak, esterian zabalerara. Eta belaunak euran artean txoke hilen. Itxi. Besuak gurutze forman edo kaktus forman zabaldu zeke. Eta ingu parabrisak belaunakin. Bai? Hartu arnazia erdixan, botaten alde batera itxi jausten. Arnazia hartzen ekarri erdira, txoke ingo dia. Eta botaten eskumarafan. Jarraitu, hartu erdira, txoke, bota esker, hartu erdira txoke, bota eskuin. Hartu erdira txoke, juntau zure oinak, eta ekarri belaunak bularrera, besarkadatxo bat emuta. Mugimenduan balin bazauz gelditu, eta zure belauna bularrian dauzela besuak lurrera ekarri. Bera begira, sorbaldak atzeratu lurreratu. Bai zure oksipitala, buruan, kraneoan beko parte hori lurrera ondo pegauta eta jirau barik, mesedez. Bai ingu impulso txiki batekin, gure lumbarra lurretik separau. Eta hemendik ez, gure pelbisa bihotzan gainera ekarri, ukonduak sartu zeke barrura eta hankak vertikalera ekarri. Eta hau zaila bada edo ezin muzu mantendu sakrua lurrian eta hankak zerura eruan. Presionau buruaz lurra, bai, kontu zure vertebra zerbikalak ez, aplastaiten.
Eta hemen edo hankak puntan edo bebai hankaplantak egongo zian moban tetxuari apoiaita. O apoiauta. Hartu beste bi arnasketa. Eta lekua balin bakotzu, hankak atzera erua. Bai, hanketako bihatzak lurrera jaiten badia, zure eskuak lunbarreti separauseke. Espakotzu lekurik nire moan doblauseke belaunak. Eskuak elkartu zeke, sorbaldak sartu. Eta poliki-poliki, hemendik, eskuak soltau, ukonduak apoiau, eta vertebraz vertebra fanseke aterrizaitan, lurreratzen. Zabaldu belaunak, besua barruti sartu, oina belauna zabaleran, bai, happy baby. Hartu azkenengo pare bat arnasketa konsiente. Eta poliki-poliki bajauta loiak, solta oinak, itxi belaunak, eta xabasanan sartuko gara. Hankak lurreratu, aldakan zabaleran, luzatu aurrerutz, itxi aldetara jausten, sorbaldak bez, apurtxo bat barrurutz, burua bez, hor soltau, eskuak gora begira, itxi begixak, soltau akzino danak, relajau muskulo, artikulazio eta azala. Eta soltau arnazia, azkenengo minututxo honeian itxiku praktikia eta karunan, balixo hori zure barruan integraitan. Poliki-poliki hasi zure arnazia sentitzen eta arnazia sakonketan. Eta hartu arnasketa sakon bat, seinale moduan. Zure gorputz fizikora etorri eta eskutako atzamarretatik hasi purtxo bat mobiu eta esnatzen.
oinetako bihatzak bebai, eskuturreta orkatil, besuak atzera, oinak junto, sartu hor arnasketa bat zure, gorputz dana aktiba iten, era goxo baten, doblau belaunak, eskumako alderutz inklinau, burua besora, eskumako besora ekarri, eta ezkerreko eskuan laguntziaz, balurra bultzatu, inkorporau, eta jasarriko gara hasierako moduan, hankak gurutzatuta, bizkarrezur hori luze, eskuak iztar edo belaunetan deskantzuan, lepua aurpegisa eta mandibula hori lasai, leun. Bueno, zela zauzen begiratu, ikusi, galdetu zure gorputzei. Elkartu eskuak bata bestian kontra, bihotzan parian. Eta azkenengo aldiz behintzat gaurko praktikan karuna, konpasioa, arukitasunak inez, bat zer leku dako zure bizitzan, ze harreman dakotzu. Eta zure bihotzian espazio hori zabalketako intentzio edo desio horrek inokotza bularrera ekarri. Eskertu zure burua. Eta inklinau aurrerutz. Eskerrik asko. Namaste. Poliki inkorporau. Begisak zabaldu. Eskua soltau. Eta, eskerrik asko. Elkarrekin praktikaiatik, eta, purtxo bat bebai, balixo edo ezaugarri honekin, karunakin bat itiatik, eta, munduko sufrimentua gutxiketako desio horrekin bat itiatik. Hurrengora arte.